Esan da bezala, lehendabiziko platera izango dira karduak eta orburuak, ezta? Bai, hoxe. Bale, hasi baino lehen osagaiak izango ditut. Karduak, orburuak, irugilarra, tipula, irina, salda, esnegaina eta ospina. Bixente lanien azte bakarrik falta zaigu. Ba, azteko igual biak irakiten jarriko dugu. Ura bitarten, irakiten, bai, eta zuritu, eta garbitu, eta oizik, ez da? Bai, zuritu ditugu gauzak. Bai. Gatz pixkat botako dio, bakoitzen. Bai, bai. Beri puntxun ja berdura gateatzeko. Honek behar arrisku dauz, ke? Igual bezeron bat etortzen bazaizu jatetxea eta bai. Gatzik gabe eskatzen bago. Ba hor, ba, saiatzen zea saltxa egatzik bai. Gabe eta ordai espigo gutxikin edo dirugu garrik gutxikin ikien. Bestela bakizu, arazok. Arazok, hori. Osondo, ba, nahi bat zu, hor buruk bai, garbitu. Bai. Nahi zu, eta ni kardokin hasiko naiz. Ondo. Bueno, guantxe entzan dugu, ba, nun gabiltzan eta gabiltza Gipuzko erdi erdian, zean Zumarragan, hori da. Zumarraga eta Urretxu, Urretxu eta Zumarraga, bai, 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 bi herriak bat egin da. Biak esan behar dira, ez dela bakizu. Bai, biak entzatu behar dira. Bi herriko kia ia gira, ni Zumarrakoa berez egitzakoa, baina... Bai. Baina bizi, Urretxu, eta emazte Urretxukoa, eta baina humegi izaten diet... ba, ni, zuek itzako zeate, eta gu Urretxuko, eta sarretzen die bestela. Bai, bai, izaten du Urretxukoa zen. Bueno, lako pike goten die txen ere. Ona. Piskate, sirikatu nahi detenen, bai. Bakizu. Zenbat alaba dituzu? Iru dauzke. Iru alaba, eh? Bai. Izenak? Bata, bai, Udane Zarrena, ma bi bai? Urtekoa, bestea bai? Behatzi, Uxue, behatzi urtekoa, eta bai? Txikina, eta nik uste igual bi hurriena, Laida, bost urtekoa. Bira, bira. Burruka eta nire. Ezo, hemen diga mutxo handi bat bialdi duzu, bai. Garantziak, eh? Ei, mutxo handi bat, nire umetxoi, eh? Hori da, hiru alabai. Hiru alabai, oso ondo. Ondo, ondo, ondo. Hore, beten gira, goiz gozetik ja burrukatan ikastola juteko, eta bueno, betiko martxa hor. Bai, ordutegi jagatik zuk bialduko dituzu ikastola da, bai, bai, laguntzen diet, oso bai. Ordutegi politia dokete gauza horiek itxeko, beste bai. Bat asko itxeko ez, baina hori baina itxeko... goizian behako salduta bialtzeko bai. Toriana, bai. Eta behai egin oin eskuten ez, botxikikin, eta bueno, alea joten gara, Urretxu Zumarrako ikastola da. Eh? Bai. Bestela jakiteko, bestela esan gute ez duela nombratu eta esaten dut. Hori da. Oso ondo, eta nibiltzen gehatza eta aurrea, normalen. Amona laguntzen digu pixkat ere. Baitare. Atxaldeko gira hortan, eta bueno, hori biltzen gira. Claro, hartzen zen dian biak ikastolatik zu orduan txien lanetik. Bai, orduan, justu eta orduan beha juten da, eta bueno, laguntza horrekin, ba... Ondo. Hori jendeu. Eta bueno, alabak aitatu dituzu, eta bueno, Andriare aitatu berko zu, emaztea. Bai, ba, etxontan lan ikien do, eta bueno, hori biltzen gira. Eta mendikan, ba, gorantzia, baitare. Hoize, eskuminak amaiai. Hori da. Nahiko meritua dauke, azkenen ostalitzan edo sukaldari batekin eskoduta dutea bere gauza dauzke. Bai. Ordutegi aldetik gehien bat, ez? Eres dago asteburukik ez ezer, azkenen asteburukaetan ba, nahiko... Eta ez zaten da, igande arratzaldia, baina askotan igande arratzaldia ere zeitatik gana aurrea. Bai, karo, noski. Ja, bostak zeirak. Eta gauzak iten ditugu, eta batzutan lan asko aldin baukezu, ba, jo gutxikin, eta bakizu. Nekan egin da, bai. Asi que nahiko meritua dauke, ba, bueno, azkenen, ba, asteburukerak, ba, detzako bakarrikia izaten die. Bai. Así que, baina bueno. Bueno, moldatzen zaizte. Bere minutua dauke. Oso pazientzia handia da. Oso pazientzia handiko emakumea da ta bueno. Ondo. Ba, merezi du omenaldi hori ere, esatea. Hori da, hemendik an gorantziak amaiai. Uste razio bat itzeko ni hainen ditut. Eso es que no me cutua tal esto. Ondo, bueno, ni hemen motako ez, ja gatza ta hori bauke. Ta beki barroa. Oso ondo. Ta oin erabiliko deu ospina. Bai. Ah, hola xe naztu. Ospin pixkat. Irinakin. Bai, igual pixka gehi bat adet. Hola xe. Irinakin. Bai. Eta ingo dugu, bueno, masa biun bat bezala, eta honek iken diona, igual ospina ben azido daukenen, bueno, daukenakin lortzen da ez iluntzea berdurak. Hori da. Oso ondo. Erdi bana ingo dugu, pixkat hona. Eta nola kantitate gutxi dan, hola nahiko izaten da, ez iluntzeko. Zeta, honekin aztuko da. Oso, no? Hor buruk, normalen ordula orden baten 16 minututan, eta gero bere uretan utzita egosten die. Bai, kardoa, bai, denbora gehiago behar da. Gu ohitura daukeu espresen ikia. Bai. Eta ordu eta erdi, eta gero bere uretan ostea. Mantendu, bai, oztu, hor osten dugu. Eta gero, bai. Batzutan ja ura aldatzen dio, segun ze puntiun da, ze puntiun daren. Bueno, ba, bitarten, bitarten hemen zer egingo dugu? Bai, olioa botako diot. Bai. Eta... Irugilarra. Bai, irugilarra eta kipula botako diot. Vale.
saltxa pixkat bizitasuna emateko. Hori da, bai. Eta, bueno, bitartien kontu kontari jarraituko dugu beti bezala, eta nola ez, Zumarragan gabiltza, eta Santa Luzi eguna, terri hor... Eguna hundia. Hori da, aitatu da bezin geratu, ez da? Eguna hundia, abenduak amairu. Bai, abenduak amairu, eta, bueno, kanpotik jendeaz... Jostunen eguna, baina, hori da, baita, horixe. Eta kanpotik jende asko tortzen da, egia esan. Da egun bat lanez gainezka, eten gehala. Eta izaten da egun bat, urtetan ja ez detera kaleko girua ikusi, beti barruko girua ikusten detela. Bai, eta da topetxia. Bai, lan bakoitza dauke berea, guri autoko zaigu. Hori da, bai. Beste baten, ba, ni libre dukeko eta jende beste guzti lanen egon bat. Bai, zuke beste herritako ferita jundarko duzu. Bai, baina, bueno, baki, zoin humekin eta oindikan, libertade hori ez dauket oindikan, baina, bueno, oso ondo. Bo, pixka terreko deu, abitarten. Hori da. Kipula, moztuko deu, brunoan, zatitxik, neurri berdineko, gutxi gora bera. Bai, zena hundiko ferila da zuena, bai, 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 azkenen jende asko tortzen da. Bai, Zumarraga eta Urretxu bi herritan... Bai, nire bi herrien artean antolatzen dutela. Antolatzen dutela, bai. Eta, bueno, egiten da, berzitasuna da, ganadu bizirik ez dakit, daren gaur eguna inbeste feria. Bai. Eta ganadu bizi, bueno, ez dakit, salmentak ere ongo dien. Ongo dien, baina, erakusketare bai, dana, bai. Baita erakusketa, eta, bueno, konkurso antzeko bat egiten dute, kapoiana eta berdua baratzena, eta hola, eta, bueno, inguruko baserrikoi, uste, Gipuzkoa mailan dala feri, uste, haundiena igual ez, baina feri... Bai, indartzuena, bai, indarra daukena edo, betiko jendea etortzen dala. Bai, hori, eta gure jatetxene berdina otatzen dugu, normalen jende berdina etortzen dala. Urtero. Ba, urtero. Igual pixkate indarra hartu arte, igoko dio. Bai, bai. Eta hoxe. Ja, urte nahi izan, baina juten nahi, zaiatzen nahi, bai. Bai, bai, bakite juten ziala batzutan. Bai, bai, bai. Eta oso ondo, esate dizute, normalen jendi berdina, eta bueno, han gure martxa pixkat batzutan aldatzen da pixkat, beste gauza batzu berezi egok sartzen dituz, igual berezta dokezu, kardoke garaien da are, eta bueno. Bai, nik uste dituzula karta berezi bat pixkat, ba, bueno, nola... Esan behar non murriztu haua, baina igual hitza ez da, borka gauza asko jartzen ditu, igual desberdinak igual. Bai, bai. Igual dare beste plater batzuk, hain beste jendekin ezin duzu, hain erra ze bain puntuna atea, eta bueno, zertako komplikatuen barrian, ba, guazten ematea beste aukera batu, ba, menestra hon bat, edo olako estil hortako platerak. Bai, zue pentsatu guten gehala, ferien ondoren plazan daibilita, dano batea ordu biterriak inguruan, ordu bitatik irura bitartia, baina gehiena ordu biterriak inguruan, dano mai desberdinak, eta danak kartan jateko, osea, ez menu itxiakin, baizikan kartan gu nahi deuna jateko aukerakin. Torregatik behak prestatu berdia, ba, karta ez murriztu batekin, baina, bueno, gutxinez, ba, bueno, hor, zarrera, bosei zarrera... Behin eserita, tordainita, denoi gustatzen zaigu ondo baskaltzea, eh? Ba, bueno, azken hori da gure lehentasuna eta gure lana. Hori, hori da. Hori, bueno, pixka jetxiko deu, eta zu estitu ingo deu pixkate, eh? Zumotele, indezala pixkate kipula, suabe. Eta beke gozo bitartean, pixkate ongo beha, eta listo. Hau, ja, puntiun dare. Bueno, esan dizu dana, normalen, ostuko nituzke ur bertan. Bueno, momentu nien bar deu, atako ditugu, platera batea, pixkat ostea. Eta azkeneko ikutu ematea, adartxo horiek entzea, eta puntxun... Bai, ur berdinen ostutzen denean hori izaten da azkotan, pare da minutu utzi, azkenengo ostutzen da kalkulatzeko orduan, hori xe. Eta oso ondo, ja kipula ja puntxun daukeu. Bai. Eta ja, kardok ere atako ditugu ona. Bale. Eta ja azkeneko garbiketa, azkeneko ikutua ingo dugu. Hori da, bai. Zera, garko honetan barazki bezala ekarri dituzu karduak eta orburuak, baina, bueno, kasotan eguan gaudelako. Duda berrilean horrela, beste aukera bat. Temporada politiena, indikan orburun bat gelditzen da, eta gero ja, iarraki, nabakin, eta hori gare, gara hori da superpolitia da, gaina, etortzen da jendea oso guztua, osea, konkretuki hori probatzea, edo menestra jatea, arrautza eskalfatuakin, eta urdai espiko sierra batekin gainetik, ja, azkenen, betiko klientek, ja, badakite ze nahi duten. Bai. Bueno, kasi, hasiko ez garbitzen, eta platertxo bat atatzen badia zu gero garbik darenak usteko. Hori da, hori. Pixka bero dare, baina, bueno, aguantan barko dugu. Hori da, zu gaino eskuin da dara, zu. Atzota, zera, uretan zartu zein unian, arrautzak. Arrautzana, ez? Termometroa. Hori da. Hori da, adero hendikan bertxo katea barretin dizkiaten, eh? Bai, bap. Honeko eta txarreko, bakizu. Bueno. Baina, bueno, ez da rexa. Noizunka baten bat ona erortzen, ba? Bai.
azkeneko ikutu, ba, telatxoie badakizu bai. Gelditzen diela, bolene ere kendu indio, hasi que bai, gehiagiz ino... Negozitak ego, bai, pizkatu bai. Alikutu bat ema dira hobeto. Demore eukizko bine, ben, bai. Manolo badakaun, ez da arazoikan. Hola, xe. Hori da. Gezu pentsatu argazkia dago digutela, eta ordo no ondo aurkeztu garrin. Ondo. Bai. Oso itxura politia daukate. Gaina garaiko produktu egin lan iten egunen, bai, bai. Ze, azkenen nik uste nahiko erraz jartzen digutela, edozein gauza pixka txuku ninda, ja bai, jazten do pilo bat. Bai. Zu pentsatu zuzazu gaur egiten egiala, baina geho, interneten nola gauden beste momento batean, ba, hemendik hilabetea ikusi nahi baren badute Etxiberriko platerak, ba, klaro, berriz eta behin ikusten dute, eta orduan ondo indako lana, ja, beti ondo, da, egia da. Egia da. Hemen pare da minutu gora bera, guk, gaur, platera, ondo, eta kurioso. Bai. Hola, xe, nik uste nahiko bai, dala. Plater bat osatzeko ordua nahiko. Oso ondo, bueno. Bai. Oin, pixkate, bueno, bai. Zu fuerten edo, ja, inda dauke, inda, azkeneko... Bai, enplatatzeko momentuan eman ze hori. Bai, azken vale. Tokea, irin pixkat bai. Botako diogu. Bai. Ba, pixkat gorputza emateko saltzai, bestela pixkate grasa sueltoa gelditzen da. Bai, baiz adizute, puntutxo bat, bai. Gehiegi izan gabe. Pixkat nahaztu, gina ba, bueno, gurru mokta ez gelditzeko, eta bai. Gero ondo egosiko dugu saporik ez emateko. Ondo, ondo. Oin, pixkat, haragi salda, edo bero, bere, salda, bere ura ere, bere ura oso ondo etortzen bai. Da, baina, bueno, haragi bai. Salda pixkat botako diogu. Eta kremosidade puntu bat emateko, ez negai... Ez negaina, tanta baina, bat. Baina, tanta bat, Tanta bat, nahikoa. Bai, ondo. Gehiegi ez, bakarrik ez da, ez negainen saltsa bat izan behar, izan behar da, berea, berdurana, baina, bai. Bueno, kremosidade puntu bat ematen dio, eta toke politia ematen dio, nahi, kardok ikeko eta hori, bai. Oso toke politia ematen dio. Bai, geho baita ere, behar eukitzen dilako zapore hola fuerte hori bezala, bai, esne gainekin, ba, bueno. Bai, suavizatzen dio, hori, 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 hori. Oso toke politia edukitzen du. Ondo, ondo, ondo. Ondo guaz, ondo guaz. Hala ba. Bai. Oin, irakiten hasten danen, berdura bai. Bota. Bertan, dana bat ingo dituzu. Bai, minututxo bat, bai, dana bat egiten fuerten berotu eta behain bere zaporek pixkate elkarrekin bai. Jarri daitezela, eta... Hola, xe... Arke. Hola, xe. Eta minutziko dio pixkate... Hola, xe. Azken, momentu hauetan, azkeneko momentu hindi, pekeio disfrutatzen dezuna, ja lana... Bai... Dara batetan lanean kontrolatuta dakazunia... Uixe, orduan bai. Bai... Jo, guretzak hori beste zutan uituta gaudenak, ja, hemen, bueno, beste, bai, beste, beste toke bai, bat dauke, bai. Bai. Baina, bueno, azken bai. Denetan, oitu bar geha. Bai, hori da. Jo, zuri jaieguna tokatzen zazun, nien jatetxean etxean egin berko zua. Bai, normal, ni baldin ba nao, bai, etxeko nagusia naiz, bai. Ostan du, baina, nahi baizu, bai. Platerrea. Bale, bai, hemen txutxik, bai. Eplatatu ingo deu. Eplatatu. Hola, xe. Jarriko ditugu. Bai. Gardaberak erdin. Zu gardabera ditu. Bueno, gardabera ere. Bueno, gardabera baita. Oitura dauket, baina uste, bai, kardo diela berez, uste... Bai, bueno, ni kardua... Igual, bakutza bai. Zonalde bakutzan bai, bai, esateko modua daukate. Bai, bai. Baina pixkat saltxak botako dio. Horrez, pentsatu zuen mentik pasatzen diara batarra, lapurditarrak, bizkaitarrak, eta azkenian iz joku bada, baina oso aberatza guretzako. Ja, bakutza gure... Bai, euskera zitzen dira, hori da. Hola, xe, nik ez dut, hola puntxun izango zen. Hori da, zeitzura ona. Mm-hmm. Ba, bueno, hemen ditugu gure karduak eta orburuak, eta irubilarrekin, ointxen, berala, azken ikutuak izan, eta prest. Orburuak eta karduak garbitu eta ura eta gatzetan egosi. Tipula eta irubilarra txikitu eta oliotan zuestitu. Irina, esnegaina eta salda gehitu. Guztiak bategin eta aurkeztu. Listo, dastatzeko momentu iritsi da. Orburu zati bat, kardu zati bat, eta ea, ze puntutan dagoen. Oso fina dago,